Kaixo, ongi etorria, zenbaketa teknikekin hasiko gera, probabilitatea kalkulatzeko ezinbestekoa. Eta bi estrategi dauden nagusienak gaur bideo honetan lehenengoarekin hasiko gera, laukiaren estrategiarekin. Eta nola egiten da hori? Lehenengo lauki bat jartzen da, eta sartzen da aldagai bat eta bestean. Eta ikusiko dugu hori konplikatzen nola joango geran. Adibidez, problema baldin bada, Alexek 4 galtza eta 5 kamiseta baldin baditu, zenbat modu desberdinetan jantzi daiteke. Lehenengo modua izango litzateke kamiseta urdina galtza beltzarekin. Beste modu bat galtza urdinarekin, txuriarekin edo gorriarekin. Baina hartu dezakegu baita ere kamiseta gorria. Berdin kombinazioak daitezke, ezta? Orduan zenbat ateratzen dira? Baina nuke biderketa bat, ezta? 5, 4 aldiz. 20 modu daude orduan. Hori egiten da, biderketa bat. Hemen jartzen dira aldagai bat eta hor bestea. Kontatu behar dugun bigarren problema irakurriko dut. Honela dio. Jatetxe batean, ogitarteko bat janai dugu. Aukeran, 6 ogitarteko mota daudela ikusi dugu. Edateko 3 aukera besterik ez badaude, zenbat modu desberdinez eska dezakegu. Orduan hemen ditugu, batetik ogitartekoak 6 ditugula, eta bestetik edateko 3 ditugula. Hortarako egin dezakegu laukia. Orain egitera noa. Laukian, zutabe honetan jarri ditut ogitartekoak. 6 ogitarteko desberdin. Eta hemen lerroan 3 edari. Orduan, nola eskatu dezakegu? Bokadillo hau eskatu dezakegu edari honekin, edo urarekin, edo freskagarri horrekin. Orduan, ogitarteko honekin 3 aukera daude. Honekin beste 3, ezta? Beste 3, eta horrela jarretzen dugu. Orduan, zenbat daude hemen? Zenbat modu desberdin eskatzeko? 6 bider 3. 18 modu. Orduan, urrengo egingo dugu orain. 3. problema irakurriko dut, honela dio, saskibaloi talde batek zenbat ekipamentu desberdin egiteko aukera du. Eta ematen dizkigute 3 datu, kamisetetarako 3 kolore daudela, galtzetarako 2 kolore, galtzerdietarako 4 kolore. Hasten bandez, lehenengo biekin, kamisetak eta galtzak, zer gertatzen da? Laukia osatu dut. 3 kamiseta, 2 galtza. Zenbat aukera daude? 6 aukera desberdin, ezta? Hartu ezaket, kamiseta urdina, galtza urdinakin, galtza beltzakin, horrela. 6. Eta zer egiten dut orduan galtzerdiekin? Orduan, hortarako egin beharko nuke beste lauki bat. Eta honela egingo genuke. Batetik jarriko genuke guti bera 6 aukera horrek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta hemen goian 4 galtzerdiak. Osatzea da orduan. Bigarren laukia osatu dugu, ditugu datu guztiekin. Batetik kamisetak eta galtzak, 6 modu daudela, eta hemen galtzerdiak. Zenbat modu desberdin daude guztira? Ekipamentu honekin, urdinakin, eta hemen urdina aukera bat dago. Eta hemen beste bat, beteko genuke zenbat. Hasten bakia dena egiten. 6 bider 4. 24 modu. Laukiaren estrategiari, biderketaren estrategiare deitzen zaio. Zergatik, nik egiten badut 3 bider 2 bider 4, ateratzen zaitelako eta ere 24. Orduan, 2 modutan ezagutzen da. Batetik biderketaren estrategia edo laukiaren estrategia. Eta horren, azkeneko egingo dugu pixka bat zailagoa. 4. problemak honela dio, nesken futbol txapelketan 18 talde baldin badira, denboraldi batean zenbat partida jokatuko dituzte. Hau da, liga bat dagoenean zenbat partida egongo diran. Espainiko ligan zuk uste dut jakingo dezula, neska oso onak ditugula, ezta? Batetik Oiartzunek irabazidulako liga bat, Ainorgak 3 eta Bilboko Athleticek 5. Orduan oso neska onak futbolean jolasten, ezta?
Baina hemen galdetzen digutena da zenbat partida jolastuko dituzten urte edo denboraldi batean. 18 talde baldin badira, pentsa ezagun, hau direla etxeko partiduak. Orduan, etxean jolasten du lehenengo ekipoak, bigarrena, hirugarrena, zenbat daude? 18 arte. Luze luzea. Eta hemen ere bai, ezta? 3, 4, 5, 6 eta 18 arte. Lehenengo ekipoak bere buruan kontra jolastu dezake partidu bat? Ezin da. Partidu ez da existitzen. Baina, hau bai, lehenengo ekipoa bigarrenaren kontra. Hemen partidu bat badago, eta horren kontra ere bai. Eta horra, jarretuko genuke bukaeraino, ezta? Bigarrena jolasten du lehenengoan kontra? Bai, ze hemen etxean ez du jolastu, kanpoan. Desberdera bat bin kontra edo bigarrena lehenengoaren kontra. Bat egiten du etxean, eta gero beste kanpoan. Horra, hau badago. Baina bere buruan kontra ez. Horra, hau bai, eta holatu osatuko duke, ezta? Beti dago marra bat, bere buruan kontra ez dureko jolastuko, ezta? Hola osatuko genuke. Zenbat partida daude guztira orduan? Egingo genuke. Lerro honetan zenbat daude? 17. Eta hemen 17. Lerro bakoitzean 17 daude. Zenbat lerro ditugu? 18. Ze honek ere horrela du, ezta? Ez du jolastuko bere buruan kontra. Beste marra bat. Orduan da, 18 bider lerro bakoitzean 17. Guztira 306 partida jolastuko dituzte denboraldi batean. Eta mutiletan, zenbat izango dira? Badakizu mutilak ez direla 18 talde baizik, 20, orduan izango dituzke hemen 20, eta hemen 20. Orduan ditugu 20, bider, bat gutxiago, kentzen diogulako bakoitzai bana. 19, izango litzateke, 380 partida. Hau da, mutilena eta neskena. Ikusi duzu, marratxo horiek egin behar direla, bestela kalkulua gaizki egin dezakegu. Amaitzeko ariketa txiki bat. Zure armarioan kontatu aldezakezu zenbat erropa duzun, galtzak, jertxeak, galtzerdiak, eta kombinazioak egiten badituzu, zenbat modu desberdetan jazteko aukera izango zenuke? 100 ezta? Endezakezu kalkulu hori. Beraz, erositako zenuke erropa gehiago denboraldi berrirako? Behar bada ez. Idei honekin agurtzen naiz. Beste bat arte. Agur?